Ongi etorri Soaluzeko auzoko jaira. Munduan eta geure artean dugun hizkuntza aniztasuna zaindu eta errespetatu nahi dugunon jaia da. Aniztasunean euskaraz bizi nahi dugun herritarrok antolatu dugun jaia. Auzokok aukera ematen digu euskara oinarri moduan hartuta herrietan daukagun hizkuntza aniztasuna balioan jartzeko. Auzokok aukera ematen digu hizkuntza komunitate ezberdinen arteko elkar ezagutza sustatzeko eta bultzatzeko, eta horrek herritarren arteko elkarbizitza harmonian egiteko bidea ematen digu. Gure harri bitxia da, ez? Nik uste dut programa bereziki samurra zaigula, gertukoa, oso, mimo handia ipintzen dioguna, lankide guztiek hemen, eta helburua hori da, euskeratik kanpo bizi dan jendea euskerara gerturatzea, helburu bakar batekin, danon esku jartzea guk partekatu nahi dugun hau, gure hizkuntza eta gure bizitzeko modua. Ze pentsatzen dugu hizkuntzaren bitartez eta gerturatze horren bitartez danontzako zerbait hobea lortu dezakegula Gizarte hobe bat, kohesionatu bat. Estanislao Silva López, Oñatin bizi naiz, orain dela 12 urte, Guinea Bissaukoa. Atzerritarrak o kanpoan bizi direnak oso zaila da berantzat, integratzea. Eta auzoko da hola baliabide bat hola integratzeko eta euskeraren mundua sartzea eta hori. Nirea Teslen Mohamed. Ua zara. Sahara. Ni Manaja naiz, Saharakoa naiz. Asier de la Flor naz, Eskoitzako auzokoko dinamizatzailea. Auzokok laguntzen dau, tresna bada, zubi lan hori egiten dau, bai bertako, bai herrira hurbiltzen dien orain artien, danen arteko nahasketa, aniztasun eta horretan murgiltzen laguntzen dau, eta azken batean biharrezkoa da. अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम जशाला ताहिर है, मैं पाकिस्तान की हूँ, मैं स्कोयाचा में रहती हूँ और मैं 13 साल की हूँ। अस्सलाम वालेकुम, मैं अब्दुल हूँ, अब्दुल रफ़े हूँ, मैं पाकिस्तान का हूँ, मैं स्कोरियाचा से आया हूँ। अस्सलाम वालेकुम, मैं अली अरशद हूँ, मैं 9 साल का हूँ और मैं पाकिस्तान से आया हूँ। Kaixo, ni Tizan Elkano naiz, 18 urte daukat, Soraluze bizi naiz. Niz Luali Balal Sidahmed, eta naiz Saharakoa. Jarraian, auzokon parte hartzen duten hainbat lagunek, txoria txori abestia errezitatuko digute, hainbat hizkuntzatan. الطائر لو كنت قد قطعت جناحيه لكان لي. लेकिन ये एक परिंदे को रोकना होगा और मैंने परिंदों से मोहब्बत की है, लेकिन ये एक परिंदे को रोकना होगा। Ina Seydou Badimi, Ikana Kaplemba. Pero así dejaría de ser un pájaro. Y yo amaba el pájaro.